iritsi da gure ekitaldiari bukaera emateko ordua. Zer moduz pasatu duzue? Gure kideek emanaldi ederrak eskaini dizkigute, ezta? Atera baino lehen ohar batzuk. Gogoratu, kanpoan guraso elkarteak prestatutako txoripana izango dugula. Ikasleei, irakasleei banatuko diete. Eskerrik asko. Zuen seme alaba jaso eta irakasleari esan joan aurretik. Besterik gabe, eskerrik asko hemen izateagatik eta datorren ikasturtean ere berriro hemen elkar ikustea espero dugu.